berak jarriko dio abestia, zalantzari gabe. Biba, Fermin Muguruza! Opa, Fermin! Opa, Fermin! Oso, no! Fermin, txapeldun! Jaun ezkero onerako bidea pixkat ikasita daukazu ez da, Fermin? Bi basueken, eroso sentitzen naiz, eta horregatik, konbiatzen nauzuen bakoitzean, onela dator. Aurrekoan egon zinean bira oraindik bira munduko bira hasteko zegoen, orain ondo hasita daukazu. Ondo, nola zoaz, energiaz eta... Justo nahi, etorri naizela, une honetan nahikoa patial nator, justo Latinoamerikako bira guztia egin eta gero, egizu hori desoreka denborarekin eragiten duguna, jetlaka detzen zaiona, gehian pairatu behar izan genuen tensio guztia orain jetxi egin dela. Horren, etorri naizenean, nahikoa baju nengoen, baina, Mikelekin lekertu, eta ja... Oide! Oso ongi, Fermin! Fermin, horri buruz galdetu behar dizugu lehenik eta behin, Mexikon izan zara, orain dela gutxi, kontzertu eman behar zenuen Alizia aretoan, baina polizia, ejertzituak galarazi egin zuen, guk behintzat kanpotik hori da entzun duguna, zu kontatuko diguzu zer gertatu den? Bueno, lehenik eta behin, pixkat testu inguruan oso askar jartzeagatik, horitzen zaretan nola Bilbon lehenengo kontzertua eman behar nuela, gero zarra guztia saldu zirela, esan nuen, horren bigarrena baita eman behar da, eta dena salduta zegoenean, horren eskara, horren demasakoa zen, esan nuela, laiztegia garriko nuela aukeraren bat, aukera batzuk, eta horren gira bat iragarri genuen jakainan, iazko ikainan, eta hor baita ere sartzen nuen Latinoamerika. Latinoamerika gara, joan izan naizelako bizitza oso, 30. hamarkadatik, joan izan naizela hor bizitatzea herrialde guztiak, orduan nire herrialderik indartsuenak Argentina, Txile, Uruguai, Kolombia eta Mexiko dira, eta orduan 5 herrialde horietan antolatu ditugu kontzertuak, burutual izan ditugu ia denak, eta orduan, Mexikorekin gainera daukadan lotura oso berezia da, ez? Horre joan izan naizelako gero dokumentalak ez bakarrik kontzertua, baizik eta dokumentalak aurkeztera, zenbait lan egin izan dituz baitaren hango zinema egile batzuekin, produzitu egin ditut, ekoizpen egin ditut hango taldeekin, Tijuanan eta Mexikalin, Monterreien. Orduan, lotura handia daukala herri horrekin, eta llegatu ginenean, justo Foro Alizia da pixkat nire etxea bezalakoa, ez? Imagina zazue, iniegoan aia hil eta gero, lehenengo omenaldia, han bertan egin genula. Animazio festivalera konbidatu nindutelako aurkeztera animaziozko pelikula, Brakiz Beltza, eta horren hango talde batekin prestatu zituen kantu batzuk eta inurin genion omenaldia, ez? Orduan, orain joaterakoan konbidatu nengoen Ciudad Neza, dela justo Ciudad de Mexikoren ondoan dagoen beste herri bat, leheno suburbia zen, eta orain ja biakatu da ziudad bat, hiri bat. Eta orduan, festivala handia zen, eta orduan dela nire inguruan antolatu zuten, bertan dauzkadan talde lagun askorekin, eta orduan nik esan, baina aurreko gunean egingo dut Foro Alizian, hor aurkeztu izan doalako beti nire burua, eta orduan egingo dut, 700 pertsonentzako, eta dena saldu zen berehala, orduan kontzertua ziginen ordu bat genera man. Ordu bat? Kontzertua hasi zen? Eten egin zuten. Kontzertu baina genera man, ja ordu bat egiten, karo, gertatzen dela gure jotzen duela 2 ordu terdi. Bueno, gero festibu urrengo gurean 2 ordu zen, ez? Bestek talde guztiek jotzen zuten ordu bat, guk 2 ordu. Baina gure asmoa zen 2 ordu terdi jotzea Foro Alizian, oaingo kontzertuetan egiten ari garen bezala, Donostin gehiago eta guzti izango da. Eta nola jaso zen nuen albistea? Zu imaginazu, ari garela jotzen, eta bapatean, etortzen zaizula atzetikan antolatzailea, eta gero gure asistentea, gure zeuen etxarri baitare, eta horren horrekin lana egiten duena, eta horren beraiek, bukatzen duenean kantua, buelta ematen dut hartzeko urtrago bat, eta egiten diate horrela, eta etortzeko jateko, eta joaten ez egitera, dagoela kanpo aldean polizia eta armada eta zagizer, orduan lehenengo golpean horrela ez, eta orduan zer gertatzen da. Eta orduan edo eteten dugu kontzertua, edo sartu egingo direla. Kontzertua bukatu behar delako. Orduan Nacho, dela Foro Aliziako nagusia, burua, bentsa zuzendaria edo alma materra, eta orduan berak esan zidan, ez, Fermin oso serioa da, hau ez da inoiz gertatu, kanpo aldean duen 200 gizon armatu, denak hori gainera inoiz gertatu dena, ez, justo 3 poterekoak, bata zen polizia, bestea zen Guardia Nacional dela polizia berezi bat dagoena, eta ero, armada asaltozko armekin. Ez dakit ikusten duzuen arrezketan eta dagoena, atza katuan, ez? Ahi ditzen diete arma luzeak. Ditzen diete, ez hemen asaltozko armak, edo arma astunak uste dut, ez? Hola, eta hori ez, atza katuan, gatilluan, disparatzeko prest, ez?
Orduan, lako irudiak ez zirela ikusten Mexikon ere, ziren ikusten, 78tik, hori gontzerak izan sarraskia hor, Tlatelolkon, hor justo hiru kulturen plazan, nango manifestazioak zirela eta, saldu zen armada, batek disparo bat egin zuen, eta hori gero tiroketa kutsakorra deitzen zaiona, kriston, jende asko hil egin zituzten. Eta gero, irudi horiek, karo, bakizu ez, zer den binomio hori Latinoamerika eta armada ez, askotan izan dugu, berdin Pinocheten estatu kolpea edo Argentina bielarekin, edo askotan etorri izan zaizkigu olako irudiak, baina Mexikon segulako eskandolizkan behia sortu da horrekin, ez? Beraz, zer gertatu zen oraindik ez daki. Baina zuri, Fermin, mozteko esan zizuten momentu hortan, eta hori gertatzen ari zela esan zizuten momentu hortan, zuk pentsatuko zenuen, zergatik, esan nahi dut, ze gertatzen da ba, ez? Bueno, badagola, momentu horretan hori ez dakizu. Ez dakizu zergatik, ez? Horregatik. Agindua zeinek eman zuen ez dakigu, eta zergatik ere ez? Ez dakigu, baina ja polizia buru batzuk, ja kanporatu dituzte. Claro, hori kontatu duzu zer gertatu den gero, orduan, nik pentsatzen nuen, claro, justo Mexiko, Ciudad de México, bera dauzkat, 16 alkatetzak ditu. Claro, eta piko milioi persona, eta 16 alkatetzak, baina gero, horiek dena gobernatzeko badalo gobernadore bat. Orduan, justo gugotzen genuen alkatetzan, zen Cuauhtémoc izenekoa, eta orduan alkatea da, hemen izango izala Partido Popular Voxekin, ez? PRI eta PAN. Eta orduan pentsatu genuen hori da. Bada provokazio izugarria, baina ere iritsi ziren militarrak, iristen ziren ja Televisa dela eskubiko gainera hori ez, erabide bat, jaz, etortzen ziren ja telebistekin, oza, kasetariak deituta, horiekin, grabatzeko, eta kasetari bat azten zen ja, retransmisioa egiten, enfrentamentuak izaten ari dira, eta zen hori gertatu. Gero, konturatu zenean, ez egola, gente gauzak lasaitzen ari dira, baina basi joazten ja, provokazio horren ondorioz, ea zeizkan bilak zeuden, ez? Orduan, pentsatu genuen lehenengo gauza alkatea. Alkatea edo, justo gobernu horrena, eta baita ere, orain nola gobernatzen ari den eskerra, ez, gobernuan Claudia Sheinbaum, orduan, hor sortzeko olako iskanbila bat, edo desprestigiatzeko, armadak posible duelako bakarrik deitu gobernu zentralak. Orduan, nik disparatu nuen pizkat ere bai, eraren kontra esatuko, zer nahi zuen horrekin, sarraski bat nor nahi zuen horrez, eta berak zesaten zuen. Baina horregunez erantzun zidan, esan ez, haiek zikitera ezer operatibo horren inguruan, adierazpen askatasunaren alde zeudela, eta ni jotzeko egun gietorren nintzela, ez dakiz, gero atera zen orduan, Ciudad de Mexikoko gobernadorea esaten sekulako katza izan zela, eta hori ezin zela gertatu, eta gero, presidenta berak atzo, eman zuen deklarazio bat, esan ez, hori ezin dela berriro gertatu, sakonduko dutela ikerketan, eta orduan ari dira orain, analizi pila bat egiten, gero, karo, nik ere bai, zenbait jende esan dekaro, ni baita ere 86an kanporatu izan nintzen. Hordakate artikulu bat, non jartzen duen, sartu egiten bazara, bertako barreneko politikan, orduan posibilizarela kanporatua izan, ez? Eta 2 urteko zigorra daukazula berriz ere sartzeko. Eta orduan gertatu izan, ni Marcosekin egon nintzelako, Ejército Zapatista de Liberación Nacional, Lakandonara joan nintzen, negu horrekin, eta orduan, atxilotu ninduten gero, eta orduan kanporatu ninduten, ez? Eta orduan, horri baitare, badagoela Mexikorekin, olako historia bat ja, pizkat, gora pilotxua, ez? Baina, sartu baino lehenago, ze egoera izan zen, ze sentitu nuela, esan behar dizuet, berri oso zona ekartzen duela orain, justu orain bertan jaso dualako gobernutik, Mexikoko gobernutik, konbidapen bat egiteko berri ere, kontzertu bat doan hango plaza handi batean. Alere momentu txarrak pasako zenitun, Fermin, beldurra pasako zenun. Begira, nik esan ez zer pentsatzen duan momentu horretan, ez? Eta orduan, aukera izan dut gira hontan Buenos Airesen ezagutzeko Fede Martín Aranbururen ama. Fede Martín Aranburu ez da ezagutzen duzuen, baina zen rubilari bat, argentinarra. Orduan, bere etorri zen Euskal Herrira, Miarritzera, eta orduan Biarritz Olimpiken egon zen jolasten, eta Aranburu eta horrela, eta orduan bera Euskaldun duzen, eta Euskal Argentinarra bilakatu zen. Orduan Parisen, zegoela partido bat ikusteko zain taberna batean, egon zein liskar bat, eta tipo batzu hasi ziren sartzen neska batekin, eta bera joan zen, berse gertatzen zen, pixka, eta orduan, karo, tipo horiek orlartu zitzaien, baina aur rugbilaria, blokeatu zituen, hor bertan, biak zuek lasa ez dakiz, joan ziren kanpora, eta kanpoan zukaten pistola bat kotxean, joan ziren, eta tiro bat eta hile egin zuten. Claro, naziak ziren.
Ez, binazi ziren, Asamblea Nazionalekin ere bai harremana daukatenak, hori da Frente Nazionaletik datorren partidua, eta orduan, sekulako hori ez, ilketa fascista izan zen, eta orduan, Estatu frantsesan batez ere asko zabaldua, iparraldean ere bai, eta orduan guk pantailetan urrun kantua jartzen dugunean, orduan ateratzen ditugu 3 personaje, eta ateratzen ditugu Aitor Zabaleta, ateratzen ditugu Inigo Cabacas, eta ateratzen dugu Martin Aramburu. Ateratzen ditugu 3, ez? Nolabait, kirolarekin lotuak, eta orduan fasismoaren bidez azkenean, fasismoak akatuta, ez? Eta orduan, Ceci Aramburu, ama, bero, Argentinan bizi da, eta orduan, etorri zen kontzertura, eta oparitu zidan bere semearen Kamiseta? Bere semearen kamiseta. Eta orduan atera nintzen gero kontzertuan kamisetarekin, orduan egin dugu harreman bat oso estua, eskertzen zidan asko, batzutan, horako tragedia gertatzen direnean, hori ez, jendea bakarri sentitu egiten da. Ez dakin hondik handatu zen babesak edo. Eta orduan batean, ikustea Euskal Herriko artista bat, asko gustatzen zaien baita ere Federi, joan zen Biarritzera eta parranda egiten zituen, Biarritzen, Irunen. Alde guztietan. Eta, orduan beti nire musika, eta orduan asko unkitu zuen, hori ez, gure keinuak. Orduan berak idatzi zegun, justo, hau gertatuta gero urrengo gunean, idatzi zegun esan ez. Ez dakizue, zenbat postu nahi zen, ikusi ditudanean irudiak eta deitzen zenuenean baritzeko egoera, eta ikusi dudanean ez dela ezer gertatu, ez? Gaur, posible zelako egotea zenbait familia dena negarrez egotea, galduta zeukatelako beraik maite zuen norbait. Bueno, horrela beto. Horrela beto, Fermin, esan dugu, leku askotan egontzara, mundu bira, Uruguai, Chile, Kolombia, Argentina, Espainian ere bai, Alemanian, Irlandan, Inglaterran, Euskaltegian abiatu zenuen, noski, Suitza, Frantzia, eta etorriko direnak, ezta? Nola labur bilduko zenuke orain arte gertatutakoa? Bueno, benetan itzela da, ez, gertatzen den guztia, orain baita ere kartzen dizuelako, nahiz eta tensio guzti hori pairatu Mexikon, oso gaizki pasatu genuelako, eta batez ere, ni orain une honetan posibilitu zen, nik ez du sentitzen ja beldurra niregatik, edo momentu horretan ez duen sentitzen beldurra niregatik. Beldurra sentitzen dut, ea zer gertat daiteken, hor nire jendearekin, nire musikarekin, zakat ez dakit, Leono eriotzaren igunen egon zarete hitz egiten, eta daukat zera hori ez. Ez da niri gertatuko zaidana, zer gertatuko zaio jende horri, eta nik ekarri dudan jende horri. Nire erantzukizuna hor dago nire bizkarraren gainean, ez? Eta horregatik, momentu horretan jokatu nuen bezala, mundu guztian baretu, ez da ikusten gero bideo batzuetan, baina jendearen erantzuna, hasi zen jendea, oiukatzen, Fermin, gauza bat oso hunkigarria, ez? Momentu batean izan ziteken, guazen oldartzera, edo auskaro ez, eta jendea esan zuen, ostras, hau serioa doa, eta jendea atera zen, jendea gelditu zen kanpoan, ezen joan, jendu zen kanpoan, polizia eta militaren artean, hor, bakik agarri izateko, hemen gaude. Eta hau, zeharo injustua da, eta hau da, ez. Orduan, orain, jaso dugula gainera, gonbidapena, ez dakigu noiz egin ali izango dugun, ari gara hori. Oraindik ez dakigu datarik eta lekurik edo? Ez, esan diate, ziurazki izan daitekela, iraultzaren, aiedokaten estatuaren iraultza, dakatolako monolito erraldoi bat edo plaza horretan, bestela, zokalo, asunto gaurain zokalon arazo batu daude, baina printzipioz hori ez, esaten dute iraultza plazaren, hor justo, sartzen dira miaka eta miaka persona, eta gaur jaso dugu gonbiapena, eta horrein ari gara denok behiratzen, agenda nola ditugun, denek daukagulako konpromisoak. Baina, gira, imagina zazua, zinela abenduaren amazazpian Miarritzen, gero Bilbokoak, izan zirela zerbait, itzela, ez? Eider Rodríguezek esaten zidan, Amodiozko estanda izan zirela, bi kontzertu. Polita. Idazlea, bakizu. Poeta eta idazlea. Baina, bihalizian hori, eta ze polita, nola bi hitzekin labur betzen duen ze gertatu zen bi kontzertuetan Bilbon, ez? Imagina ezazu, 15.000 persona izatea Barcelonako Palau San Jordi, 15.000 persona Madrileko baitare Guizinken, hor baitare tensioa geneukan, baitare eskubiaren presioa hor zegoen, baina azkenean, begira, lortu genuen, ez? Egitea kontzertua, gero, toki askotan bukatu indira sarrerako bestela gortzeak egon direla, noipatu dituzuen, estatu frantsesekoak, Zuritzen, edo Berlin ere bai aurtu zuela espaldin, Londres, Dublin, Euskaldun asko mugitu direla baita, toki bakoitzan Euskaldunak izan ditugu eta hori... Polita izan dut. Berlinen bai bintzat. Hori zoragarria izan da, ez? Nik Madridin eta guzti, gelditu nuen kontzertua momentu batean, esateko, orain,
zuzendu behar dut hitza Euskaldunen gana. Claro, 15.000 berda zuten, 1.000 joan ziren Euskal Herritika. Pentsa, asko da. 1.000 Euskaldun eta zaune, eta jende guzti. Oso unkigarria zeba bez Euskal Herritikan, eta horregatik, aldoratik adibidez oso polita da, eta horregatik baita ere, larun bat honetan, berriz era saltzea hemen, Euskal jendearekin, orain gertatu dela eta Mexikokoa, jende guztiak ez dakizu zen bat, mezu. Esan behar dut ordea ere bai, eta nahiko nuke hemen esan, badagoela sensazio bat ere bai niretzako oso mingotsa dena, eta da, Euskaldunok ez daukagula babes instituzionalik. Ez dela hori existitzen. Osa, nire naiz espainola, jartzen diate pasaportea, espainola naizela, esaten diate, sakartzen du zure pasaportean, edo zure DNI-an, ez, matutek esan zuen bezala, bai mugaguna daukala, ez. Baina, hori nik ez dut ez espero estado espainoletik. Espainolako gauza bat gertatzen denean bilakatzen dela arazo nazional bat. Herri batekoa, Mexikokoa. Oraindikan ari dira egunero telebista guztietan hitz egiten gertatu denaren inguruan. Estado espainoletik ez du inork esaten, ez du eskatuko ez. Baina hemen ere, ez nire ez Irungo udala, ez Gipuzkoako diputazioa, ez Eusko Jaurlaritza, denok mutu daude. Orduan, zeba bez dakagu, irritar bezala Euskaldunok, ez? Independentziaren aldekoa naiz, ea lortzen du independentzia noizbait, nire seme-alabik ikusten badute, beste noizbait, eta gobernu bat egon barko luke, eta zaindu barko lituzke bere hiritarrak, ez? Eta nik sentitzen duana da sekulako fragilidadea, ez? Babes hutsa. Jendeak, Euskal Telebista aldetikan, bai, oso eskertuan nago, lehenengo, pam, zer gertatu da, bidali zerbait deklarazioak zagizer, eta hola egin genuen, eta horren ikaragarria, hemen euskal kultur mundua, mundu guztia, jazten ez. Baina non dago hemen norbait esaten duna izu, egon da, arazo bat, bilakatu dena, arazo nazional bat, ez? Eta hemen norbait, ondo zaudete, lehenengo galdera egin zidana, mundu guztiak jazten zidana, aizue, ondo zaudete zuen. Eta gero, esatea, instituzio batetik gana, aizue, izan dugu hiritar batzuk euskaldunak hor, arazo bat hau egon da, eta nahiko genuke baita ere jakin ze gertatu dena horrela ez. Hori ez da existitzen herri honetan, edo agian, da bakarrik nirekin. Eta horrek ondoratu neten dau pizkat. Arabe euskaraz buruzari gara, Fermin, korrika herri honetako beste festa handi bat, pare bat aldiz kantua egin izan diozu korrikari, eta datorren urtean ere etorriko da berriz. Korrikaren adarentzako festarik politena daukagun Euskal Herrian, ez manifestaziorik politena. Eta justo gainera, iaz, gurekin batera etorkinak pasatu izatea, hori izan zen gauzarik, nik uste dut, hori ez, Euskara muga puskatzen berriro ere, ez? Gu joaten ginen leheno korrika muga geneukanean militarizatua. Momentu bakarra genunkana pasatzeko Irundarrok, Irundarra zarela baita ere, Irundarrok pasatzeko hor, oiukatzen ez, gu ere mengar gude Euskararen alde, ez mugarik ez, mugaren kontragoan izerako amorratua. Orduan pasatzen ginen karneta erakutsi gabe. Sekulako hori ez, afrenta zen, ez, beraintzako, eta hori bultaz egin deno elkarrekin berri erakutsi gabe karneta. Eta orduan, orain naiz eta militarizazio hori ez ikusi bai dagoela militarizazio bat, baina arrazista. Orduan, beratzildako, horregatik azkeneko baita ere dokumentala egin nuena horretaz hitz egiten dut, eta orduan erabaki zen, egun horretan, korrikarekin batera, 50 migrante etorkin inguru pasatzea gurekin. Eta izan zen zoragarria, haiek ere bai korrikaren petoekin, ez mugarik ez, hemen gaude Euskararen alde, benetan zerbait zoragarria. Gero ondoriak etorri dira, bai. Eta epaitu nahi dituzte, 10 pertsona dira, ez? Atzeratu dutela epaiketa, baina uste dut iraian edola izango dela, dena laguna denak oso ezaguna, justo dokumentalen azaltzen diren batzu baita ere, Irungarrera zareakoak, baina bidazoa etorkinekin beste aldean daudenak baita ere. Eta, sostengo emango diogu dudari gabe, azken finean elkartasuna ezin delako delitua izan. Fermin, zentratu gaitezen orain Anoetako kontzertuan, Erromako kontzertua duzu, lehenik eta baina asteburu honetan. Oina jaustiralean jabano da Erromara, larun batean dako Erroman. Hori da. Hor justo gainera banda basotirekin, banda basotik irekiko du, nahiz eta haiek oso zaguna diren itale, baina nahi zuten kontzertu honetan egon, eta hor irekiko dute, eta 2000 personentzeko aretoa da, tokia da, eta zentru sozial okupado batean, eta, segurako festa hori izango da, eta gero ja, Anoetakoa. Hor 2000 baino gehiago, ez da? Gehiago. Anoetan gehiago, ez? Hor begira, hori izango gara 30.000 persona. 30.000, 2.000 sarrera hori indikan gelitzen dira. Beraz, norbaitek nahi badu etorri, hori indikan baduka aukera, anima badila. Eta orduan hor prestatu duguna da,
horrelako, bueno, hemen justu hau premisa bezala baita ere bidali dugu anentxe bertan. Bai, Fermin, hau da informazio praktikoa, ez da? Horain esplikatu egin behar diguzu. Hoi da, Zer esan nahi du honek, ez nahi saltzatuko onda irakasle bezala, ez? Hor ikusten da, bai. Horren, asuntoa da, gaur bukatu dugu lau baita, etorri naiz, eta gero daukagu milaka gauza egiteko honekin. Horren, prestatu dugu hau, bueno, ikusten duzuen bezala, belodromoari jarri dizkio gubia izkorak negu horriaken belodromoa delako, guretzako. Hor, pausatu genuen Galindoren kontrako hori izan genuen hauzia. Orduan, gero, anoeta ikusten duzu topoaren geltokia, baitare badakit ere, transporte publikoa egongo dela, zerbitzu publikoa ere bai biderkatu egingo dela zerbait, topoa horako jenderentzako, takillak eta inzidentziak ikusten ditugu hor, eta gero ateak jakiteko non dauden ateak, eta pistarako sarbidea oso garrantzitsua, hori, hor badirako 15.000 persona, pistan bakarrik, zelaian, ez? Orduan, gero jarri duguna baita ere dira, non dagoen ekipo medikua, horako jendetza dagoenean, beti oso garrantzitsua da jakitea, non dagoen medikua, zozen gauza ez beharra gertatzen dela eta, orduan, ekipo medikua dagoen 13 eta 14 ateen artean, eta gero ja jartzen duguna da ordutegiak, ez? Benetan gu nahi dugulako jendea hasieratik etortzea, bostetan ate irekiara izango delako, eta orduan estepi selekta da, bat sound systemeko dijokeia, Irundarra baitare, eta orduan bera bat sound systemekin ibeti, bera bat sound systemekoa da, eta ni bere ikiston gauza egin izan ditut, askotan interbentzio batzu iragarri gabe, bera daude jotzen non baita, eta ni joaten naiz, eta mikrofono hartu eta berekin abestu, ez? Orduan, bere egongo daia pintzatzen musika, jendea poliki-poliki joateko sartzen, eta orduan, gero seiretan azten da niako jote eta txiko tornado. Orduan, gu konbidatu nahi duguna da jendea, asaltzeko bostetatik gila, joateko aruntza joaten, eta baita ere, errespetuaren gaten iruditzen zait, haizue, konbidatu ditugu talde batzut, Donostiara dira niako jote txiko tornado, sekulako taldea, eta orduan, sostengoa eman dizari egun baita ere talde horri, ez? Gure konbidatuak gira. Eta orduan, justu, haie bukatu eta gero, aldaketa daude, eta orduan, Palestinatik ekarriko dugun dan taldea, hasi baino 5 minutu lehenago egingo dugu argazki bat Palestinaren aldekoa. Orduan, dron batekin, hau baita ere telebista liatu dugu laguntzeko, eta orduan, dron batekin, goitikan, orduan, altxatuko ditugu bandera palestinarrak, eta orduan atera nahi dugu argazki aeroa izango da, eta orduan, jakina, gu banatuko ditugu Palestinaren aldeko banderak, mundu guztiari, 30.000 egin ditugu. Eta orduan, mundu guztiari, baita ere, momentu batean altxatzeko, eta argazki bat nahi dugulako aprobetsatu baita ere, oleko kitaldi bat baita ere, bere oihartzuna izan da dila, ez? Izan dezala oihartzuna, Madridin baita ere adibidez, konbiatu gunela baita ere Palestinar talde bat dantzatzera, banatuko dituen 15.000 horrelako bandera baita ere Palestinar, eta orduan, herrialde arabiar guztietan zabaldu zen, eta bakigu, adiez, Palestina baita ere ikusi izan zutela. Garrantzitua hori baita ere ikusten egiteko, ez daudera bakarrik, manifestazio askoten eta dira, boikotare bai Israeli, hori azpimarratu behar eta egin behar da, genozidio bukatu arte, eta bintzate Palestina libre izan arte, ez. Orduan, dan taleak hartzen dugu, espero ezagun ere, ez beharren batez gertatzea, aurreko bai urrian saiatu ginelako ekartzen eta ezin izan genelako, baina orain bintzat, bidea izartelak ja aldatu dizkigute bi aldiz, baina ematen du, eta horreko direla, orduan Palestinako taldea, oso ezaguna hori Checkpoint Rock zera, dokumentalean, ni narratiboa edola haiek eramaten dutelako, torno hori joko dute, haiek bukatzean gero ja deskontrol, arrasetoko taldea, eta talde oso nerezako bihotzekoa, Haupa deskontrol, esaten digu zuzendaria bera arrasatekoa da. Haupa deskontrol, esaten du. Esan behar dut, nola baita ere deskontrol taldeak asko lagundu didala, ni animatzera, horako jira egitera. Bereekin joan nintzen Zabaiako gartzelara, tango presoek ere bai, Ferminengo beharko zenuke baita ere zerbait, amartuten ere bai, hor baita ere altxatu zelak izton kalapita, beraiekin egin nuen, eta horren hemen Bilbon ere egin dituen bi kontzertuak bata izan zen bat sound system, bestea deskontrol, hemen Donostin baita ere deskontrol arrasatearrak egon behar dira, eta gero ja, baterako gara gu, eta horren gu hori izanen gara, eta bueno, ia 3 orduko emanaldia daukagu, gauza asko prestatu ditugulako, gure errepertura 2 ordu erdiola, baina gero, Oiana Barrena, baditugu aurkezleak. Oiana Barrena eta Sanbou Diabi. Biak egongo direla aurkezleak, nola baita egiteko lotura baita ere, talde guztiekin. Horren, hasieratik egongo dira, horregatik esaten dut, konbidatu nahi dut eta animatu nahi dut jende guztia, bezadez joateko alik eta goizen, pasatzeko arratsalde osoa hor,
kiston ematen du gure lian lagunduko digula, ea ba, eta hor arratsalde oso bat pasatzeko hor anotan gurekin, eta bueno, gu baita ere bandaz gain ere, zenbait kolaboratzaile baita ere bezatu dugu, ez asko bandarin indarra nahi dudalako baita ere erakutsi, eta jende guztia dago txorratu eta orain osatu dudan bandarekin, gara izaten eratuko guztietan, eta hori nahi dut baita ere nabarmendu, baina gero bai, bueno, ez du gainera sorpresari Gorka Urbizuko kontatuko du kantu bat gurekin, eta hango da baitaren itziari tuño, nola ez, etorriko da berriro ere, egon zen Santiago de Txilen. Santiago de Txilen zegoela grabatzen, gauza bat, Asier Ormazarekin zeuden biak hor lan bate egiten, eta batean hor zegoela, etorri zen, io zen baita ere sarri-sarria bestera. Horun, gero, jende guztian baita ere, oso zaguna da, ikizun mundu. Papel, Lisboa, ez dakiz zen. Obiratu nuen, eta jendea, txoratu zen berez ere, baina baita ere beste gehigarri bat zen itziari zen. Horren nola ez, hemen egon behar du baita ere, ez? Quindi eta Kuma baita ere, bata dela Nigeriakoa eta bestea Kongokoa baita ere dantzari bezala, Bilunin bezala, nik uste dut oso gauza ederra prestatu dugula, eta benetan asko daukagu guk ere bai eskertzeko etorriko den jende guztiari, benetan esaten dizuet, bihotzez. Ondo.